Inauteri hauetan ondo pasa, pasatu gabe. Bizi Tolosa, bizi inauteria. Amabia da, eta beste zenbait urtetan egun arrunta izan dena, gaur urteko egun berezinetako izango da, zergatik, Tolosako inauteriak gaur bertan hasiko direlako. Eta noski horren lekuko izango gara, eta zauden lekuan zaudela, ikusentzule, Tolosako plaza zahar honetan gertatzen denaren berri emango dizugu. Hori da, 28 kanalak eta Tolosaldeko atariak elkarlanean saio berezia prestatu dugu, eta sarean interneten naiz irrati bidez jarraitu ahal izango duzue, hemendik ordu bete barru lehertuko den festako giro guztia. Eta saio berezia aipatu duzu hitzea eta txupinazoa bera zuzenean emateaz gain, elkarrizketak, erreportajeak, denetarik izango dugu gaurkoan. Hori da, esan dugu zeinen berezia den ostegun gizen hau, inauteriak lehertuko diren egun hau, eta merezi duen bezala, mimo handiz prestatu dugu, ordu terdiko saio berezia. Gure lana soilik ez, nabarmentzekoa da kasino elkartearen laguntza besteak beste, gaur bertatik egiten ari garelako, saio hau. Hori da, hemen ikusitzak ez ez bista privilegiatu dugun, eta festatik gertuko den arren, behan dugu Imanol, are gertuago egongo da bera. Kaixo Imanol, zer moduz dago plaza berria, plaza zaharra barkatu? Kaixo, egunon inauteri zale guztioi, hementxe gaude plaza zaharrean, eta irrikitan, iritsi da eguna, festa hasteko, eta, orain ikusten danez, ez dago jende asko, hemen plaza zaharren oraindikan, baina hemendik ordu betera seguru, dagoela jendez gainezka. Gainera, fresko egiten du, egia esan, 8 gradu egiten ditu, baina, jendearen berotasuna nahikoa izango da dana lehertzeko eta sekulako giroa sortzeko. Besterik ez, gero jungo gara beste jende batzukin eta hitz egiten, eta hemendik plaza zaharretikan giroa kontatzen. Ikusten da, plaza zaharra oraindik itzea hutsa dago, pixkanaka betetzen joango da, pixkanaka giro hori alaitzen joango da, eta guk, noski zuzenean horren berri emango dugu. Hori da, ordu bete barru gutxo gara bera lehertuko da Suziria, eta festa ofizialki gaur hasiko dugun arren, bada festa atzo gauean hasi zuenik ere. Izan ere gero eta ohikoago bilakatzen ari da ostegun gizen bezperako txupinazo alternatiboa. Hori da, Vista Alegre txarangaren ekimen sortu zen, duela 25 urte, eta urte hurren borobil hori ospatzeko edo atzo gauean gu bertan izan ginen, ostegun gizenari aurre hartu nahian. Urtez urte, 25 urte indizkia azkenan. Gabon denoi. Eta holatxe, hasiera gorrak izan zian, beti bezala. Batzuetan lerre gizonak ere atzetik izan genituen. Txaranga sortu eta gero, Herriurratxen izan, han etorri izan Vista Alegren izena Herriurratxen atazan, eta gero inauteritan atatzeko, gaurko unen inauteritan atatzeko saltoa izan zanen, ordu sartu nintzen, oain dela 25 urte, eta handikeren oin arte. Ni hasi nintzen San Juanetako kuadrilla egun batian, oain dela urte pila bat. Nola, Rifibita eta hauek ezagutzen ditulako, eta eruan egiten bandera zar batekin. Holatxe. Eta arrezkeo, urtero. Lagunak eta anaia eta honea etortze zialako, eta esan zuten, eta zeatik etxate animatzen. Urteak askar pasatzen dela, kontuatzeako, 25 urte zarrago, antiojuk, hilei gabe, batzuk, eta baina aurrea beti. Hasieratik gaudenetik
bagaude batzuk, baina pixkat beste jendea ikusi eta hemen beste guztik, gehientsunak hasita daude gukin, oso mutilkozkorra zinetela. Eta, pixkat tarten ebain ere semea dau. Guain, eta ze pentsatu ematen dizu, nola pasaien urtek. Jaiaren hasiera bezala. Eta alatxe hartzen dugu. Naiz da gero, deskantzaltzera joan, urrungo eguna oso gogorra dalako, baina behintzat hasiera hori emateko gusto hori. Gusto horrekin gelditzen gara. Ondo pasatzea, una ganberrada. Ostegun 12 ordu aurretik astean festa bat eta egurra zeiratik. Egun hau egia esan oso espeziala egitezain. Ostegun gizenen txupinazo botatzea baino gehiago motibatzen dit azkenean honea etortzea, izaten da aurrera pauso batez festak lehenago hastea, eta hori oso hunkigarria da eta giron sartzeko ezin hobea da, egia esaten. Ja emozionatuta gaude, inauterek diala eta prestaketakin daula eta ezin dugu aguantatu bihar arte, orduan bakigunez hau da hola, etorri egitege, animatu geha etortzea. Bai. Ja, kristongo gauko inauteritako, orduan prebia bat behar dugu. Bakizue beti Tolosan daula txarangako griño eta gogo eta hemen beti 25. urtea da Vista Alegre txaranga tatzala da urtero ezin da itxoin biharko egunean. Ez daukela inungo intentzioik ustekoik, momentuz bintzat, eta, atzetiken badau beste jende bat, eta, Vista Alegreken, holako bitxikereikin, azazkeren txupinazoa botatzekin, da horrekin jarraituko du. Urtek asko eman dute, jendea asko arrimatu da, gazte jendea, helduak, denetatik izan ditugu gure txarangan, eta pasadian guztiei mila esker. Behaien gatikan, oraindik ere, beste 25 urte gehiago egiteko asmoa badugu eta. Moduan, herritar askok festa hasi dute dagoeneko, atzo gaueko irudiak ikusi ditugu, Vista Alegre txarangakoek antolatzen duten txupinazo alternatibo horretako irudiak. Eta gurekin ditugu hain justu, Vista Alegre txarangako Javier Arrezibita eta Juanfe Garcés. Kaixo, egunon. Giro polita, atzo. Atzo ez, gaur goizen. Gaur goizen. Gu ostegun gitzen ospatzen dugu, hasi gu gaur aurreneko orduna aztegea. 0-0 ordun.
Goizaldera arte luzatuko zen festa hori? Atzo pixka gehiago. Ba, etxea jatzeakon bai. Etxea jatzeakon bai. Dena jaso, geho, soziadea, elkartea, bueno, bakizu. Amabitan ateatze geha azkar-azkar da txupinazua botatzeko, bira bat itxeko, lau pote hartuz, da geho dena jasoin behar da. Bueno, duela 25 urte hasi zinaten bezperan edo gaueko 12 txupinazua botatzen, nolatan okurtu zaizuen ohitura horri ekitea edo? Baina hoteri motza gelditzen ziren orduan. Nahi gendun pixka luzatu, da esan gendun, eguna irabaztekoa aurretik irabazi beharko dugu, bestela urrengo asteazkenen oso gorputza txarra izate gendun da. Hola, ginen, afari eta bira berik gendun. Orduan tabernak irikita gote ziren, baina aizien pitxik jartzen, ez da zer da bestea, baina bueno, 3-4 arrao xamarrak elkartzen ziren gurekin, da bueno, ambiente pixka politia egiten gendun. Gure artean bakarrik, gure kuadrilla launen. Etzion, jende, batzu lehen ikusten genituen irudiak, jende asko ziola, jende esete baia triangulun, orduen etzion ia jenderik. Ez. Agina, oso talde txarangako partaidek eta zer gutxi. Ikusi dugu atzo bertan jende asko bildu zela, pixkanaka urtez urte indarra hartzen joan den ekimena da, zuena, ez dakit nola lortu duzuen, arrakasta hori? Agotatzen, iten da, bueno, jendea juteana da gustatzen zaiolako, probatu nahi dulako. Gu ondo pasatzen dugu, da pixkat hasiera emateko. Hasiera eman, da geho kontuan euki, musika jotzen deunak, inauteri guztietan hainbaten txarangatan ibiltzegea, geho elkartzeko moduik ez dau gehu. Orduan bat jotzeko baten, bestea bat zen, orduan gu kuadrilla laune ginen, da jotzeko modu bakarra hori izan. Azteazkeneko afaritxo hoin, da geho hostialen beste afaritxo bat egiten dugu, baina peti komite esaten dugu nabez dela, ja amesa puesta. Bueno, lagun arteko aitzaki bat bezala asiztana, ja pixka eta herriko ohitura bihurtu da, eta esan dugu lehen 25 urte beteitu aurten txupinazo alternatibo horrek. Ikusi dugu iruditan, su artifizial txiki batzuk botatzen dituztela, ez dakit inauteriri begira beste zerbait berezirik egiteko asmori bat zuen, esan daiteken? Ez. Gero janik esaten zuna, ostiralen berriz beste afari bat eta beste buelta bat emango dugu, baina bintzat, bi egun horiek izaten dira. Azteazkeneko eta ostiralekoa, beste gara. Bueno, eta gaur ostegun gizen da, egun handia. Zuentzako atzo gauerdian edo hasi zela festa esan daiteke edo gaur, esan duzuen... Gaur, atzo ingen duen afaritxoa, baina ja inauterik gaur goizen hasi. Konta duzu, gaurko egitaragoa edo gaur ostegun gizen, nola ospatuko duzu? Bakoitza bere gauza duzke ostegun gizanen. Bakoitza bere txarangak, gaur txaranga guztik ateatzei gutxi hori bera. Orduan bakoitza bere txarangakin, bere afarik, eta gaur bakoitza bere txeniteitu gauzak. Orduan, horregatik zan atzoko eguna elkartzeko mokoa. Gaur, izatea guretzako, igual, eguna hundina, inauteriko eguna hundina. Parrandaiteko bintzat. Gero beste guzti izatei mozorrotzeko, familiekin, launekin, daola, baina parrandaiteko ostegun izena nik uste dala eromena bezala. Bereziena edo berezienetariko? Bai. Ederki pasa ditzazuela, inauteria gaurko eguna eta geratzen diren guztiak eta eskerrik asko. Zuei. Venga eskerrik asko. Zuei. Itza ikusten duzu, Bista Alegre txarangako kantolatuta, atzo festa polita hasi zen Tolosan. Horrelakoak dira Tolosako inauteriak, ez da? Badira egitarauan ez dauden zenbait gauzan, ez da aurten uste dut atera den Bista Alegrekoena. Eta plaza oraindik utzik dagoen arren, Imanol uste dut udaltzainen batekin edo ari dela hor antolaketa kontuetan hizketan? Kaixo, hemen gea berriz ere plazatikan, zuzenean, eta izaizkit udaltzainak juten, ikusten zu ez dela hauek ez dira oso inauterizalek, torri pixkat, galdera pare bat egiteko. Zuentzako ez gaur zer dan, jaia edo lana edo nola bizitzen duzue? Hombre, prinsipioz jaia. Lana inberdo du, jaia, Tolosarruntako bintzat jaia. Kanpotik etortzen direntzako lana gorra. Eta zer egiten duzu, ez tokatzen zaizu egitea gaur bereziki? Bereziki, txupinazo ginen traslado batzuk egin ditugu, ostegun gizeneko konparsa, gaueko tamorradan konparsa, eta zaindu pixka kaleak ustutzen jun, pixka jendea eroso ibili adin kaletik, eta egon, eotek marima gara bakarrik, hobe.
ez eritxekotan, egotea hoben. Eta tokatzen zaizue gero ez da egite mozorrotzea edo zerbait ez da beste egun batzutan libre izaten duzue o nola antolatzen duzue? Bai, egun bat beste beti libre izaten da, eta mozortzeko grinare Tolosarrok beste eazin herritarra bezala. Lanetik atea, mozorrotu, agaztu eta urrungo honen buelta. Oso ondo ba, eskerrik asko, ondo pasa. Berdin. Itzea udaltzaingoak ere bere lana egiten. Lan gogorra izaten dute, Egun hauetan lana izango dute egiteko. Eta beste bi gonbidatu ere baditugu, gurekin. Hori da, Ibai Iriarte Tolosako alkatea eta Igor Zenarro, kultura eta festa zinegotzea, egun hon bioi. Kaixo, egun hon. Egun hon. Bueno, pozik ez, gorko egun honekin. Ni bintza bai, bingoz iritsi dira inauterik. Azkenen urtero ja udazkenetik aurrea udaletxean hasten geha lanean eta iritsi da eguna, ez? Gaina zeneko 2 urtetan ikusitako eguraldiak ikusita zerua eroritzen zala eta kriston euripila egiten zula eta hotza eta nahiko giro desatxe gina zela, aurten ikustea urdin daola hotza, baina kriston giroa daola, pozik eta ostegun izan da, gustora. Biztanle txarangako 2 kide izan ditugulen, 3. bat ere badugu hemen. Zuretzat ere festa politia atzokoa, ez? Bai, ikusi izkiat, bai. Hemen digan ateratzen beste artista horiek, eta bai, atzo dugu kasiera eman genien, eta bai, egia esan urtero bezala ondo, atzokoa bintzat, pixkat igual berezia zen, 25 urte garren hoi, eta oso ondo. Urte bat gehiago ondo. Luzatu altzen parranda, edo behar gehiago? Guan ja ez da hainbeste luzatzen, garai baten bai, garai baten ostegun gizena txupinazoa oso lo gutxi inda, o urten baten batez. Eta garkunen lo indatortzea. Urteko egun garrantzitsuenetakoak, edo zoroenak, edo alaienetakoak baditugu, aurretik. Ezakit, udalari dagokionez edo nola eragiten diote egun hauek? Egia esan, jai moduan eta aurrela udala korporazio moduan ez dauzkagu zeregin ofizial gehiagi, ez? Goizerako koordinazio bilerak izaten ditugu, baina bestela nik uste kasu honetan udalari dagokiona aurrez dago lan gehiago. Aurrez bai, antolaketa guztian, eta guk askotan esan duguna, ez? Festa herritarrak egiten dute dana. Eta zentzu hortan udalak eskaintzen dituna bitartekoak dira, eta herria txukun egon dadila, ez? Eta bai, badaudena da, lehenago esaten zenuten bezala, ez? Udaltzaingoak eta brigada eta zenbait departamentuk beste batzuk jai egin dezaten eta ondo pasa dezaten lanean daudenak, baina guk unuzkion ikuste egin beharreko nagusiak egin ditugula eta hemendik aurrea egon beharreko guneak ez dauzkago, kalean gaude, herritar bat bezala eta gustora. Eta gainera kabialaieko hemendikan minutu gutxi barru, estatu kolpe txiki hori eman gaute eta zuen lan guztik enduko ezkizuete, ez da? Ardura kentzen digute. Hori da, pixkiat Ibaiek esaten zuen bezala, guk gaurtiken aurrea, pixkiat kabialaiek hartzeunen udaletxen giltzak hartzetun bezala, guk gure aurpegia desagertuik, eskerrak. Eta, pixka gainen egon telefonoa, 24 ordutan gainen euki, eta lehen urten bezala xere, dena normaldi joan. Atzetik dau lana eginda, eta egun horietan Ibaiek esan duen bezala, udaleko langilek egia esan jota fuego egunero lanen, batetik udaltzaingoa herri lanetakok, kulturan festatako 2 pertsona azkenen 24 orduan hor daude 7 egunetan gainen. Baina, hoi denai eskerrak, gure partea hoiz izango litzeko udalena. Tolosarren festa, eskualdekoen festa, naiz, kanpotik, ehunka pertsona etorriko dira, egun hauetan. Ezakit zein mezu zabalduko zenuketen udaletik? Niko hain arte beti esaten duguna eta guk esaten duguna, ez? Festa nagusiki Tolosarrek edo eskualdekoek egiten dute, eta gu gara, ez? Bai herritarra, bai eskualdekoa gehien bat disfrutatzen dugunak, eta azken finen posible egiten dugunak, eta beste batzun gandikan berezten dutenan ikusi izango litzakela denak dira aparte, ez? Ez da hau
kabalgata modukoan nun batzu parte hartzen duten eta besteak ikusten dute, baizik eta hemen Tolosan berezia hoxe litzake denak hartzen dugula parte. Kanpotik handatuzen horiei, esan gonbidatu daudela etortzeko eta etorri daitezela zerbitzu publikoan, horregatik bai Renfekin eta baita bai eskualdeko garraio zerbitzua zein Donostiarekin elkartzen gaituna indartzen dugu, reforzatzen dugu, orduan jendea etorri dadila bera erabiltzen, ez? Orduan hortikan aurrera, nik uste gutzako eskabalate politia dela. Tolosa festa parte hartzailea erabat, kolore duna, eta zentzu hortan herri oso gutxi daukaten zerbait dela, eta etorri daitezela gozatzea, eta ondo pasatzea, pasatu gabe esaten duten lelo horrekin, ez? Errespetutikan, eta ongi pasatzea gurekin batea. Bai, eta festan pixka murgildu nahi baue, mozorrotuta etorri dituzela. Eozin modutan, hoi bai, igandetiken aurrera. Lan baten eta ostiralen bakarren bat azaldukoa, eta festan Tolosaldeko festa honetan murgildu izateko, zoze jantzi eta beste bagillo, zea. Mezu hori zabaldu duzu, etorriko dira milaka bisitari, egualdi hona jarraitzen modu gaina gehiago, baina gaurko eguna pixkat Tolosako jendearentzako eguna izaten da, eta pentsatzen dut zuek ospakizunetan jarraituko duzuela, ez? Amagitatik aurrera. Nei osteguna asko gustatzen zait. Iruditzen zait ostegunak denak gogotxu usten diogula egun honi, eta bereziki politia dela. Orduan bai, guk giltzak kabialei ematen dizkiogu, 12an, eta bereiek hartzen dute gitaritza, eta bai, guk gaur zeo zingo dugu, ezta? Bazkaritxoa bereiekin daukagu gero, eta saiatuko gara bintzat aldeune horrien ondo pasatzen. Nik uste gaurko eguna oso berezia dela, Tolosaldeko jendearentzat badula kutsu berezi bat. Baina eguardiko txupinazoa, eguardiko giroa, gehi baiek esan duen bezala, guk kabialeieko giltza guztizkieu eta behai gurei bazkaltzea gonbidatzi gu. Orduan, hortiken hasi, atxaldea, afalaurreko ordu horiek, nun txarangak elkartetatiken atatzeien, da netzako bintzat momentu oso magiko bihurtzia eta gauene elkartetatik, tabernatatiken, jatetxetatiken jendea ateatzeanen, gaur gainez emateunez ateri izango deu, goizeko ordu bat aldea partezarren sortzean giro hoi oso berezia da. Eta nik uste baloratzen dakiula bertako jendeak eta garrantzia daukala egun honek, inauteritan. Ostegun bizena pasako da Zaldunita, Astelenita, Asteartita etorriko dira, mozorrotzeko egun horiek, sekretua izaten da, baina esaterik badago, ideiaren bat edo zertaz mozorrotuko zareten edo? Sekretutzat mantenduko dugu hendikan? Bai, naizta... naizta egia esan... Oain politikoki korrekto gea, udaletxen gaudenez, ezin dugu nolako gauzak atera, garai baten, udaletxen ez ginenen bestelako ikuskizunako montatzei genitun, eta oain pixkat hor... Igandean haitu ginen izketan, korporaziokoak ateatzen gara edo udal gobernu ateatzen gara kuadrillan eta disfraz bateratu egiten dugu eta hor badia eta batzuk hasi ginela hitz egiten zertaz jantzi eta zertaz ez, eta horre ontzian ideia batzuk originalak. Osonak, ideia osonak, baina udaletxea uste duneako gordeko jaunak. Orduan, disfraza bateratua da, eta baino ez da guneko genukera bezain originala izango. Ez, segura. Hor utziko dugu eta alare igandean ikusiko gaituzte kaletikan, baina, disfrazak txukuna dira. Igandea ipatu duzue eta algara eta festa hasiko da hemen belaxe, baina zenbait polemika ere azken urteotan sortu da batez ere karrozen zaratarekin, eta guk herritarren iritzia bildu nahi izan dugu bideo honetan. Inatebrien aurretikan ferialekura etorri ezkero, garbi ikusten da, karrozak ezinbesteko osagaiak direla festa erraldoi hauetan. Baina kexa iturrire badira, ze erabiltzen duten volumena altuegia dela esaten dute batzuek. Kalera atera gera eta galdetu diegu herritarrei ea zer iruditzen zaien. Karrozak volumen altuegia erabiltzen duten edo ez. Kexakin
Ados nago. Oso ados gainaz. Nik soinu jotzet, osea, oikin ezin dut. Guri gehiago handikan zatik, guk ez daukau metalik eta dana soinu geha, soinu jotzaiek. Eta atatzen bagea 40 soinu, ez zea, inor horako txakin. Eta txarangan aurren gutxi geha, osea, karrozan aurrean ez darrez. Ez hori eskatzen deula, pixkat errespetatzea baino, bakizu. Bakoitzak atatzen batio gehiago bestek baino, eta aurreko asko jartzen bau, atzeko gehiago jartzeko. Hola azkeneko jendea musika ez dakizu azkenen, ze musika daun. Batzuk dantza ditxegu eta besten karrozak musikakin. Oso handia, eta ez da ikusten bat eta gero beste bat, netzako un kontrol. Astelenen umean, ezin da laiko, ezin da netzako asko, volumen asko. Nahi volumen alde gustatzen zait. Egia esan, musika, inautetan importantea musika da, eta orduan gazta gehiago entzuta gazatuko nahi gustatzen zait. Baina, gero jendea ez da jona gustatzen eta dena, ez da egit. Ni, egunen zehar iruditzen zait volumenak, ez belarrik hausteko modu, baina iruditzen zait altu egon baula, ez dakit festa giroa nabaritzeko, baina egia da gauen, bai jetxik beharko litzakela ordu batutatik aurrea volumena, lokaletan bezala jendea irrespetuangatik. Errespetuagatik, gutxienez momentuetan errespetuagatik jo barko zuten, inoterin parte garrantzitsua txaranga, eta txarangak jendea asko esportatu da txarangatan, prestatzeko tala eta errespetuagatik txarangak entzuteko volumena ni jetxingo nun. Bai, ados nago, zer dia inauteri txaranga gabe, orduan tapatzea ez dakit. Errespetuagatik, iruditzen zait. Soinuen are bai, soinu asko ateatzeue, baina karnabala diare bai, eta zein gozu. Tira, Zaraten inguruan, Igor, bada urten berrikuntzarik, ez? Bai, halako udaletiken saiakera bat genuen, guain dela 4 bat hilabete, bilera batzuk eta, Zaratan ingurun denan artean antolatzeko, eta, ez genuen arrakasta handirik izan, ez baitzan inora azaldu, eta gero orduan inauteri lehenengo jai batzordea proposamen bat eman genuen, eta proposamena izan zen, bintza, Tolosako inauterintzako ikurdien txaranga hoik pixka babestu nahien igoera eta jaitsieran halako isilune bat sortzea ibilbiden. Eta, ideia oso ondo hartu zuten, bai karrozak eta bai konparsetako taldeek, eta aurrera emango dugu aurten behingoz. Halare, nik pixkat Zaratan ingurun karga pixkak entzeko eta positibo izatearren, esan nahiko nuke parte hartzea gaurkunen oso handia dela Tolosan, inauterietan, eta parte hartzea handi horrek dakarrenare ez dela dena ona. Eta azkenen Zarata pixkat hoxek hartzeu, azkenen jende asko ateatze egea, dena gure numeroa, gure historiakin, denak soinu ekipo batekin, eta azkenen pixkat horrek ekartzeu. Garai baten oso jende gutxi atatzen da parte hartzea txikia zanen, batzuk bakarrik itezuten eta beste guztik behi da. Da urten, behi da, ia, esango genuke kasi, kanpoko jendea dela behi da dauna. Eta Tolosar guztiok parte hartzen nahi geha eta horrek badak arkila. Nik uste, hau denborakin, da errespeto pixkatekin eta ikusiz, nik uste lortuko dugula. Baina hortarako, udala bakarrik ezin du hau konpondu eta denen parte hartzea behar dugu. Hau, pixkanaka bere tokia emateko. Ea ala den, eta zuei esango dizuegu eskerrik asko, ona etortzagatik eta ondo pasa ditzazuela. Berdin zuei, lanetik libratzeko aukerako zen da ondo pasatzeko ere. Eskerrik asko. Zuek txarra haukezude, gauen asko pasazkeok eurrungo une, telebistan abaritu ingo zaizuela, baina, Venga, ondo pasatu. Itzea, Zaraten inguruan aritu gara, Zaratak, tira, karrozen Zarata eta eztabaidarako gai, izan delako azken urteetan bereziki, baina ez hori bakarrik, eztabaidatxoa edo esan genezake sortu duela inauteriak iragartzen dituen kartelak.
Hori da, badakizue urteak daramatzala Tomas Hernandez Donostiarrak, Tolosako kartela iragartzen, bere estilo berezi horretan, eta duela zenbait urte, herriko jendeak beste kartel bat, edo bentsat kartela egiteko aukera izateko aldarri horri ekin zion, eta boxa elkarteak antolatzen du kartelaiak, eta gu bi kartelekin atera gara kalera, eta ea zein duten gustoko tolosarrek. Inauteriak iragartzeko aurten ere bi kartel ditugu. Horietako bat Tolosako udalak ateratakoa da, Tomas Hernandezek eginikoa, eta ofiziala, kartel ofiziala dena. Eta bestea, Boxa Arte elkarteak ateratakoa da, eta alternatiboa deituko dioguna. Bada, kalera atera gera, eta herritarrei galdetu diogu, zein gustatzen zaien gehien? Horrenako. Zein da hori? Alternatiboa, ez da? Hoxe, normala, hombre. Hori gustatu zaizu gehiago, zergatikan? Bueno, gure aldeak gehiena ikustetelako, gure estiloa. Ez dakitena, Tomas Hernandezenak, azken urteotan berak egin du nolabait kartel ofiziala, ez dakit zure ustez jarraitu beharko lukeen egiten? Jarraitu zala. Dan tokia da, hombre? Nik ikusit, hau urdine eta txori dana oso garbi asko ikusten dela, eta beste hau, pixka betikoa, baino emakumeen arpegi eta ikusten, eta ez dakit beste gauza bat. Ni bezatzen, figatu nintzen pixkat, eta firmek zehola, eta aldatzeko ordue bada. Oin dela urte askok beste bate ateazun, beste bate berri eta zean Josean Zubia, konkurson ateazan eta irabazizun, baina hortik aurre ez dakik konkurso egotean egoten nola izaten. Alternatiboa. Zergatik gustatu zaizu gehiena alternatiboa? Gauz gehiagiturako. Bai, egia da. Bestea da tradizionaloagoa, ez? Eta hau da, denetatik dago pixkat. Ez? Mozorro gehiago daude eta... Ez? Zuzei utzi zaizu? Bai, porque hoi beti berdinak itegu. Da bestek igual badau aukera gehiago jende asko dago ondo marrazten duna eta pixkat alternatiboa, ez? Nei, hauxe da, bai. Nei alternatiboa gehiago gustatzen zait, modernoagoa irutzen zait, ez dakit. Bestea ikusita dago, no? Horregatik. Bestea urterantzeko ateratu, hau aukeratuko nun, bai. Bai, hoxe da nire. Bai, hola jendean opinioa eskatzeu eta orduan, jendean nahi duna agertuko, gehiengo nahi duten agertuko, así que, bai, nik jarriko nun. Nik uste bai, ez idean badala jendeak inauteri buruz protestak pixkat ideak ateratzeko taula eta San Juanetan taulare bai uste diteala olako konkurson bat, orduan iruditzen zait logikoa dela ere bai inauteritako kartela lehiaketa bidez aukeratzea. Beraz, udalak ateatakoa kartel ofiziala, zergatik? Polita dalako eta notatzea polita dela, asko gustatzen zait. Biak gustatzen zaizkit. Bai, egia esan bai. Bat betiko dalako, klasikoa, eta bestea beste freskotasun badaukalako. Bai, biak. Nik uste aldatu behar dela. Ze beti, estilo berdina, beti... estiloa ona da, obra oso txukuna da, baina nik uste aukera eman martzaiola beste estilo batzuk sartzeko, beste freskotasun bat sartu dadin, eta hortako nik uste honena konkurtso bat itea da. Boxek egiten duen bezala, beste artista batzoi aukera eman, eta beste estilo batzuk sartu daitezela. Sari polit batekin, zergatik ez? Alternatiboa bai. Nire badekio alternatiboa gustatzen zait. Nei ofiziala, ze guzkilorean gatikan. Nei ofizialare bai, oso originala dalako. Nire ustez aldatu ime haue, urtero. Ze beti berdina antzeko ateatzea da, nahi hori ze gustatzen. Bueno, bai, ez zitek, zan gaizkia ongo ez? Itea hola herrin inkesta bat, zein gustatuko zan gehiago herrin edo zakit.
Bai, beti berdina izateare azkenen, ez dakit, nekatu, ez dakit ziren, nire gustatzen zait alternatiboa. Kasu horretan, diferentea da dago. Konkurso bat adibidez, herritarrentzako, bakoitza bere opinioa emateko bat txangazkingo. Goizeko 11:25 minutu dira, hementsa jarraitzen dugu Tolosako kasino elkartean, zuzenean, eta plaza zaharrera goaz, Imanolekin bat egingo dugu, konpainian, uste dut dagoela gainera, Imanol, konta iguzu? Hementxe gaude berriro ere plaza zaharretikan, eta kasu honetan, bi gonbidatu dauzkegu, Markel eta Eri. Guardion. Kaixo. Bueno, ja, badamatzazue hemen, ez dakit, ordu erdi bat edo, ez? Ez dakit, zatik etorri izate bain goiz edo? Ez, eske, lehen urten juina jaialdea ikustea eta gehatu ginen oso urruti, eta aurten, nola, gogokin gehatu ginen, aurten gertu. Eta nola bizitzen dezue txupinazoa, ez dakit? Ja irrikitan salto egiteko edo? Bai. Eta gero ze egiten dezue, txupinazoa behin bukatuta, ze txarangan atzetikan edo? Jutega txarangan atzetik pixka, gero jutega bele eta txistorra pixka jatea eta gero berriz txarangan atzetik. Eta gero egunaz egiten dezue, igual zezeneta eta horrelako. Ondo pasa ezazuela eta eskerrik asko, hemen gurekin izateatik. Berdin. Eskerrik asko, Imanol, geroz eta gutxiago geratzen da Itzea festa lehertzeko, geroz eta gutxiago suziri hori botatzeko. Nork botako du aurtengo suziria? Aurten hori izango duena Joakin Izagirre Tolosarra izango da, badakizuek Kabialai elkarteak inotorizale kutxun titulua edo ematen diola beti herritar bati. Aurten bera izan da, guk berarekin egoteko aukera izan genuen eta benetan elkarrizketa hunkigarria izan zen. Eta merezitako saria jaso du eta merezitako txupinazoa botatzeko hori. Ez nun pesatzen, holako gauz bat. Eta etorri ziren, permisoa eskatzea, eta ja jarri nintzien, bueno, a 100. Agaruneko urten, 76. 76-en, agaruneko aldiz. Eta azkenekoa, 86-en. Ez ezkan, gihatu gabe. Bueno, ez, barkatu, urte baten, kunditzen Kolombiara. Hango karnabalak ikustea, eta handikan traje batzuk ikusi, eta sastre bat bilatu nun, eta honeak harri nun. Tolosan atak ginen geho. Hangoa die ikusteko bakarrik. Geho gaubian, garetu nun, noa joateko zehazte hon, eta han esaten die kaseta. Eta zan, plaza berri bezala, dena hola itxita, eta entzadapatu behar zan. Eta junbiatzien, eta maia bat, eta gu disfrazatuta, eta egin zien, 3.000 persona, eta gu bakarri disfrazatuta, neretikan pasatzen, hoi lotzagabea, hoi, Tolosako mundiala hobena die. Aurrengo urten, ate ginen, taberna izena Zakara Bartolo. Eta ate ginen, denok neskal jantzita, dantzatzen zitzaki. Urrengo urten, ate ginen, zaki eta hola esatean, bota garbiketa, inpia botaz. Eta orduan ate ginen, dantzatzen daienka. Bai, txaranga atzetikan asko ibilegitea. Gehienez, ostegunen gauen, urte askotan atagea horrelako tambora dan. Eta ataginen de maiorez bestela. Eta geho ibukatutakon, orduan txarangara. Gaur guztie, jota fuego. Ja karrozakin ja, gu bat atzeginen, iganden da aste arten. Bihunen, eta ordu ja desberdinia zan. Baina gaur unen, ezako goztegune. Goizetik jakabialei hasita,
han gozatzea jun, eta gero ja korporazioa atzea, eta joia guztia. Gutzako gauz bat publitzia zen, inkubadora. Zan dena polestierkin inda, handi eta gu buzo bat, adagie kolorekoa, eta txupeziakin, ume bezala, inkubadoran. Jende gaztena, gane honen nola ez lan egiten, gehienak, ez dauke diruik karroza eta egiteko. Gu bezala zenbat urde pasatzen duen, gu azigitzen ginen, 3 hilabete leheno, ja karroza egiten. Eta gaur egunen, gazte jendeak ezin du egin. Eta karrozak desberdina die. Este eskulana gu bezala egiten. Bueno, karrozak ibuia ematen. Gaur egunen, soinu asko, baino geho, ibiltzeko momentun, gutxi. Soinue, bai. Soinue eta dantza pixkat, baino ez da ikusten lehen bezala. Egali, bi asko ez du bali mago iten, kaleare jungo naiz. Txila bat oso zer jarrita, pontxo bat oso zer, gainetik amota eta zozer ikuste atako geha. Beti, bato bestea beti presto dakat launtzeko, hasi que oso espezialak. Ez nahiz astuko. Zalantzari gabe, inauteri berezi-bereziak izango dira Joakin Izagirrerentzat. Hor ikusten dugu, hitzea, dagoeneko plaza zaharrera gerturatu da, ostegun gizen txaranga. Hori da, lehen txaranga badakizue pintxana eta kabelairekin batera, ostegun gizen pertsonaiari bere sekito guztia jarritzen diola, eta gerturatzen ari da momentu bat ez bestera suizidio botatzeko une hori. Eta aipatu dugu, Joakin Izagirrerentzat berezi-bereziak izango dira aurtengo inauteriak, Kabila elkartearentzat ere bereziak 75 urte betetzen dituelako aurten, eta gurekin dago bertako kide Jesus Mari Zalakain Pipas. Egunon, Jesus Mari? Pipas. Zer moduz gustora, ez da? Bueno, bai, nahiko nekaduta, beste urtero karnabaletan da, erretirua pixkat hartzen duen behintzat. Hora xe. 75 urte aurten beteko ditu txarangak, ez dakit nolatan hasi zen? Ez, ni 75 urte ez, baina 60 bai. Zuzer horrek 60 urte. Bai, ni 13 urtekin nola hasi nintzen. 12 urtekin. Nahi batzen, 53, 54 urte. Eta azkeoz urtero. Behin utzi nun, etortzia. Kanaria zea jungian, Donostiko jotzea. Ostegun gizenean jun da, handikan 15 ostegunea etorri. Eta kasuali, behin jun bihar da bombardino eustu ziren, handi. Han bertan bombardino eustu eta kriston komeri. Eta bestela urtero, hemen Kabilakin da Tolosanoakin, bilakin. 75 urte, aurten urte horren borobila duzue, sorpresarik izango da, zerbait berezia antolatu duzue? Bai, Domingo Piñata hor txaran guztik jartzeko aldian asmua hori dakau, hemen plazan, Kristalen plaza, nola izatea Kristalen plaza alda, Merkau plaza, Berdura plaza. Hor dena bazkaltzeko txaranga guztik etortzeanak, dena alkarri bazkaltzeko eta horko pesta fiskatola ikia, zer mauzateatzean. Hoi, Domingo Piñata. Euskara ez da nola da, Domingo Piñata ez da nola izangoan. Hola, bai, Piñata igandea. Piñata igandea, hori da. Piñata igandea, Piñata jatea. Beraz, inauterik aste hartitan edo bukatuta, baina Piñata igandeen berriro festa izango duzue. Bai, aurten. Oso ondo. Hala, Mateo. Goe kontua dena gaina, goe kontua, Kabilan kontu ontzea. Eta 75 urte. Ni uste nuen gehiago, bai, 75 urte.
Oso ondo, ea indarrak aguantatze dizkizuen pinata igandera bitarte, eta ondo pasa aurtengo inauteria hauek. Kontu pixkati mirarko jo, kornutza bestela, gare batean bezala espaita. Baina aguantatze, egun beste denboa eta egun beste ordukin da. Horaxe. Ondo pasa ditzazula. Bueno, eskarrik askota. Zuri eskarak. Zuek ikuste zuen nola domingo pinata nola ite duen, aber ze mozate atzean. Baian izango geha. Eka, mila esker denan. Eskerrik asko. Eta, tira, eskerrak emango dizkigu Jesus Marini, gugera gerturatzeagatik, inauteriak beretzako bereziak izango dira. Plazara goazela uste dut hitzea, Imanol bertan da, ea ze kontatzen digun? Hementxe gaude, bai, beste konexio bat egiten, eta kaso honetan gaude Iñakiakin, eta kaixo, Egun. Bueno, zuek ja txistulari banda, ja indezue zuen lana, edo bukatu dezue gaurkoz, edo nola? Bueno, goizekoa bai. Bueno, inauterik hasiera, aspalditik itxezan beti deni, inauterietako 8koa udal txistulari jota. Gari baten itxezan, behan du sego ordu galdea hola, baino orduan kriston folioa izatea eta aurratu bizia bat, gazaia gotzeko. Eta ze ibilbide indezue, onundikan egin? Guk igandero ite dugu hemen Aldezarrian, rekordio tradizional bat, eta hoi behera ite dugu. Hemendik atera, zerkausitik, korreo kaletik eta kale nagusitik buelta. Baina ez zarate mozorrotzen, edo? Bueno, guk normalian igande arte zea baina mozorrotzen, eta bueno, hoi gazte jendea. Gero gaina pentsatzen dut, albor tokatuko zaizuela, hori da beste ekitaldire berezia, ez da, egiten dezuena? Bai, hori da fuerteena, iautzeteko fuerteena, zete, bueno, aurrenekoa goizeko 6 dala, claro, eta kosta goizeko 6 astea. Eta 8 arte gola gotze dugu, baina gelditu gabe, 2 ordu gelditu gabe. Pero bueno, hola da. Eta hoi nola bizitzen dezue? Hoi nola bizitzen dezue, ja bukatu dezue, ostegun gizena nola... Gaurkoa gero atxaldean, bakoitze bere txarangakin, eta bakizu afaria txaranga, gero biharre, ateatzen dugu beste guardi, gainera, bueno, totze bat zarte ikusiko zuen, beste txaranga bat, txistuakin da, trompetakin da hola, oso erean, jende asko igual 50 launen, eta, bueno, igande diana, sexenak, iriarenak, eta, bueno, denetatik. Oso ondo, eskerrik asko, ondo basa. Venga. Imanol, galdu ezinezko jaiak dira Tolosarrentzat. Inauteriak hitzea, baina batzuek, arrazoi batengatik, bestenengatik, tamalez, egun hauetan ezin dute bertaratu. Hori da, beti ezaten da ikasketak, lana, bizitzaren joan etorriak, eta guk, kanpoan dauden Tolosar horien herrimina bildu nahi izan dugu bide honetan, ziur batzuk ikusten ari direla, beraz animo eta zuek zabeten lekuan ondo pasa, eta ea zer kontatzen diguten. Ni mire naiz Granada nago, eta guaintxe liburuk egin sartuta. Eta ostegunen guaindik aztepetat gana ibilitu naiz asko. Ospatu, igande arte zitut ospatuko nahizerik. Ni Naiara Irazu naiz, Tolosakoa, eta Istanbulen nago lanen, bekatekin. Etorren nintzen urtarriak 8, eta geldituko naiz 8 hilabete, abuztu bukaera iraila arte dut. Kaixo, nire izena Landerregia da, Tolosatik bideiatzen, bizikletaz bideiatzen abitu nintzen, guen dela hilate batzuk eta ortengo inauteritan Opmanen harrapatzen azue, mendiko herriska txiki baten, beste lagun batzukin batea. Bueno, ni guain Kolombian nago. Kolombiako erdialdean aurkitzean herri baten, Armenia izen hau. Eta zorte handi lagun baten etxen, hemen lagun batzukin ditut. Eta bere etxen gaude goxo. Bai, Kadizen lagun badaukagu eta Kadizen jongo bisiten eta paso inauterik ospatzea gurera. Eta karo, esan dugu, ostras, inauterik gabe urte bete ezin dugu, bantatu. Eta guaindik ez zorte handi gokin, beste lagun batzuko Barranquillan, han Kolombia iparraldeko herri famatu baten, Shakira eta, bertako dira. Eta area jutea bentsatze dugu, lagun baten etxea, kango karnabalak pasatzea. Nik lanen pasagarko ditut. Ez eukiko aukera ikorrea juteko, pena hondiz. Baina lanen, ez da bestetik.
Ez, betiko egia esan azkeneko momentun pare bat disfraz hartu eta salto egiteko asmotan. Hemen ez dute ospatzen eta nire ere martxan lagunek eta seguro argazki bialduko ituela WhatsAppetik eta hoik ikutsiz par pixkat igual ingoz, baina hortaz aparte ez dut uste burun asko ibiliko itutenik, inauterik. Pena, handia, inbidiare bai, eta, deseatzen, eta penakin bai alde batetik ez dutela ikusi nahi, argazkik ez, jendea disfrutatzen inauteritan. Zer esango izut, gustoa dintzen naiz alde batetik, ze oporretan nago, eta oporretan egotea ez da inorrentzat kalteko, eta beste aldetik arraro, pixka bai, baina esango izut guain sentitzen hasi naizela, ze guain dara gutxi arte, guaintxe arte ez dut ordenadoren sartzeko aukerik izan. Pena, handi gaina. Aurrekon larun baten, bai kaldererotan, liburutegin egon da, konfundituta lagun batera dituziten daten txaran gaitezan, da, ia negarrez hasi nintzen baina. Pena. Eta guaintxe sartu naiz lehenengo aldiz atarian, aspaldiko partez, Facebooken, eta ikustet Tolosar guztia dagoela ja. Ni han egongo nintzaken bezala. Orduan, nahiko xuabe, sentitu dut, guain arte naizelako gogatu asko, gure inauteriaz, baina guain ikusi etela, nostalgia bizkat eman dit. Pena gutxi egia esan, asko hain naiz gozatzen hemengo jendetaz, eta eguraldi oso ona nola dauketen, uste eta horten ez ditutela falta motako. Ja, urte askotan hona izor, berriz izango aukera horreteko. Bai, jarraitzeko. Nahi edo ez nahi nik uste WhatsAppen eta jalduko ezkita argazak. Inbiri pixka pasako dugu, zuek ondo zaraiten bizatzen. Intentzia bokat, baina ikusitut bideo pare bat, zuen bidez eta... Ez, Tolosako inauteritatik desengantzatzea oso zaila da. Ez, guain seguro aski aukera eurikot Facebooken da, gauza bidatzeko, eta nahi, benetan esaten guaintxe sentitzen ari naizela inbiri puntu hoi, eta jarraituko jarraituko dela. Ez, inevitable da, Tolosako inauterik ez jarraitzea. Eta pena pixkade pasakot, dudik gabe. Ez dut uste zuzenen jarraituko tenik, bizikletan nabiela ez dut internetak gehiagik erabiltzen, arte matartutenen begiratu gabotako jo bai. Ondo pasau, han ez gaudenan parte zerai, disfrutatzen. Ondo pasatzeko eta disfrutatzeko beste batzuk kanpon gaudela, eta hor daudenak aprobetxatu duzu. Ni hurrengo urten aldetela bintzat, espero ez horretzen. Eguerdiko 20 minutu eskas besterik ez dira falta. Kabialeko korporazioa arezprenaretoan dagoia da, festa iragartzeko zain, eta Imanol ere bertan dugu protagonistako batekin. Balkoira iritsi gera, hemen goian gaude, eta gure ondoan daukagu Xabier Izagirre, Kabialai korporaziokoa. Kaixo, eguerdion. Eguerdion, bai. Betzatzen dut, momentu emozionanteak ez, hau da, jende pilatzen ari da, nola bizitzen aizea momentu hauek? Naiz eta urtea pasa beti nervioso jartzen zean, zeren, hasiera beti dala, eta mendik aurrean karnavala gure maitamenduko karnavalak hasten dire, eta, bete pixkat urduri. Eta, orain, laizter lehenengo Joakin Izagirre omenduko dezue, inauteri zare kutxun bezala, gero pregoi atorriko da. Zergatik aukeratu dezue Joakin Izagirre inauteri zare kutxun bezala? Honekin ja 5 urte dara maun nolako pertsona batez ere pixkat balorean esaten dena jartzen. Nolabait kasu honetan, Joakinen kasuan, zenbat urte daraman inauteritan ateratzen, ia egunero, ez da bakarrikan igandetan ateratzen dela, baizik beste egunetan ere, bai karrozatan, bai konpartzatan eta bar, eta nolabait bere trajektoria eta bere inauterizale hori agertu delako argi eta garbi. Ederki eskerrik asko, Xabier Izagirre hemen balkoian ateratzeatik eta zuzenean egoteatik, eta
ondo ospatu dezazuela, inauteria. Bale, zuetako berdin. Hortxe, Imanol, gaurko beste protagonistetako batekin, eskerrik asko. Itzean, zalantza handietako bat inauterietan, jakin min handia izaten dugu eguraldiaren inguruan zer eguraldi izango dugun. Iker Ibarluzea gure eguraldi adituari galdetu diogu, hauxe kontatu dugu. Eguraldiai dagokionez, inauteritan denetirik izango dugu pixkat. Izango dira ordu politak, baina baita ere kaskaraldiak ere. Egunez egun hartuta, osteguna nahiko eguraldi politiarekin dator, goiz parten izango ditu, tantaren batu du beste, baina orokorrean oso gutxi botako du. Ondoren, atertu egingo du, eta egoitzeari esker, temperaturak gora egingo dute, eta balio nahiko atseginak izango ditu, gortxe 13-14 gradutan geratuko zaizkigu masimak. Eta arratsalde partean ere ez da aldaketarik espero, eta eguraldi polita izango dugu, ostarteak izango ditugu, eta eguzkia zozatzeko aukera ere izango dugu. Ostegunetik ostiralerako gau horretan ere eguraldi nahiko lasaia izango dugu, freskatu egingo du, nahiko eguraldi garbia geratuko zaigulako. Eta gero ostiralari daukenez berriz, ostiralean ere aldaketa gutxi, goiz partean hodei gutxiago ikusiko ditugu, arratsaldean baino, goiz partean giro garbiagoa, eguzkitsuagoa. Egoitza ibiliko zaigu oraindik ere, baina da mendebaldeko ukitutxo batekin, temperatura epelak izango dira, berriz ere 13-14 gradu. Eta arratsaldea erditiken aurrera jada aldaketa zantzu batzuk nabarituko ditugu. Jada hodei gehiago azalduko zaizkigu, mendebaldetik hodeiak sartuko zaizkigu, haizeak ere ipar mendebaldeko ukitutxo hartuko du. Eta gaualderako jada fronteskala sartuko zaigu. Ez dator lan handi egiteko asmotan, baina euri pixka bat utziko digu jada ostiraletik larumaterako gau horretan. Larumatari daukenez berriz, goizpartean tanta batzuk, orokorrean gutxi, zaparra txikiren bat edo beste botako du, zeruan eko estalita agertuko zaigu, ipar mendebaldeko haizea. Gero arratsalde partean, pixka bat haizeak norabide aldatuko du, jada ipar-ekialdeko ukitutxo hartuko du, eta atertzeko joera bat hartuko du arratsalde partean. Eta gainera, ostarte batzuk zabalduko zaizkigunez, nahiko giro lasaia izango dugu arratsaldean. Larumatetik iganderako gaua lasaia izango da, ostarteak izango ditugunez berriz ere freskatu egingo du, goiz partean igande goizan nahiko hotza izango da, minimak 5-6 gradutan izango ditugu. Eta gero igandean egunari daukionez berriz, goiz partean, goiz erdian jada beste fronteskala sartuko zaigu, eta horrekin euraldiak euritara joko du. Berriz ere zaparradatxkak izango ditugu, ez du euri asko botako, gehiago botako du eguerdi aldean, arratsalde iluntzean baino, baina giro nahiko motela izango dugu, nahiko itxia eta nahiko tristea ere. Eta jarraipena izango du gainera igandetik astelehenerako gau horretan ere. Igandetik astelehenerako gauean oraindik ere zaparradatxkaren bat edo beste bota ezake. Orokorrean zaparrada txikiak izango dira eta aterune luzeak, baina nahiko giro tristea izango dugu gau horretan ere. Gero astelehenean ematen du egunez nahiko giro lasaia izango dugula, berriz ere ostarteak zabalduko zaizkigu, haizeak ego ukitu hartuko du, temperaturak errekuperatuko zaizkigu, igandean behera egingo duten bezalaxe, astelehenean gora egingo dutelako, berriz ere 13-15 gradu ere harrapatu ditzake eguneko erdiko ordutan. Eta ondoren, astelehen gaualderako berriz ere eguraldi aldatzen hasiko zaigu, arratsalde partean haizeak ipar mendebaldeko ukitu hartuko du, gaualderako ipar zuzena sartuko zaigu, eta frontea dator. Fronte honek jada euri gehiago usteko asmoa dauka. Jada zaparrada handiagoa botako ditu, asko botako du batez ere astelehenetik astearterako gau horretan, hor izango dira litroska batzuk. Gero ematen du, jada astearte goiz eguerditik aurrera, berriz ere haizak ipar ekialdeko ukitu hartzen duenean, jada pixka bat atertzeko joera hartuko duela berriz ere, eta arratsaldean nahiko lasai geratuko zaigula, eta gainera ostarteak zabaldu, eta atertzeko joera bat hartuko duela. Beraz, esan dudan bezala, laburtuz, osteguna eta ostirala nahiko politiak datoz, ondoren larumat goizaldean euri pixka bat, arratsaldean ateri mantenduko zen, igandean nahiko tristea dator, astelena nahiko ateria, gaualdera arte, eta gero asteartean goizpartean euri desiente egingo duen arren, arratsalde partean atertu egingo du. Beraz, eguraldiaren aldetik denetik izango dugu, baina beti bezala eguraldia ez da itzaki, inauteritara etortzeko, beraz, ondo pasa eta disfrutatu inauteri. Bueno, hortxe Iker Ibarluzea gure eguraldi gizonaren iragarpena, esperantza txiki bat badugu bentsatez, eguzkia ikusko dugu gaur bezala. Bai, dakiguna da oraingoz behintzat giro bikaina daukagula hemen Tolosan. Hori da, ja festa bete-betean gaude. Ikusten duzue plazan txoko gutxi geratzen dela, ez? Bai, festa ari da, pixkanaka usaitzen, jendea plaza zahar hau betetzen. Aurrak ere atera dira eskoletatik, beren jaialdi horietatik eta mozorrotu ikusi ditugu hemen txiki batzuk.
Eta gogotxu, ez? Egun handia, urte guztian itxarandako eguna. Herritarrak irrikaz daudela, festa hasteko nabari da. Eta gainera lehen, Ibai Iriarte alkateak esan duen bezala, berrikuntza da azkenean, ez? Egun honetan eguzkia ikustea, azken bi urteotan ez dugu bakean dirkenan eguraldiak, eta pozik daude. Oain, bien bitartean, Kabiaraieko korporazioak lehen epatu dugu Joaquin Izaguirre izango dela omendua, eta orantxe omenaldi egiten ari zaie, hori da. Momentu honetan ari dira izendatzen, Inauteri zale kutxun, Joaquin Izaguirre. Era bat unkituta zegoen bera, bizi guztia bere grina horrekin eta orain rekonozimendu hori jaso duelako. Eta une batetik bestera itzea ikusiko dugu Joaquin bera balkoira irteten, bera izango baita aurten zuziria botako duena, aurten hitz horiek egingo dituenak. Gora inauteriak esango duena, ez da? Noski baiet. Eta guk berarekin batera ere oiukatuko dugu hemendik. Kasino karte honetatik ikuspegi zoragarria daukagu ikusten duzu, Txilabak eta buzoak, denetarik. Esango nuke, azken urteotan txilaba berriz modan jartzen. Indarra hartzen ari dela, Horregatik gaudegu ere... Noski baiet, aldarrikatzen. Gure txilabarekin. Txilaba jazte aldarrikatzen. Eta jendea oiuka, 10 minutu besterik ez, urteko egun garrantzitsuenerako. Eta hortxe, ari dira, balkoi horretara irteten. Badakizue, San Juan egunean Tolosako udaleko korporazioa beltzez jantzirik ateratzen dela. Eta, komentatuko dugu ez, ostegun gizeneko parodia hau edo txantxa hau korporazio horren inguruan izaten dela, eta zinegotzi gazteenak eramaten dituen karabelinak, txistorarekin ordezkatzen ditu Horrainoa Onsalo ikusten dugu, korporazioko kide gaztenaren paperean sartuta. Eta Imanol ere, bai? Eta Imanol ere hor ikusten dugu. Hauek izango dira udalbatzaren papera do hartuko dutena datozen egunetan, inauteriak irauten duten bitartean. Paper hori, gogitzen zaie. Izan ere, beraiek udalbatzarena eta Tolosarra gustatzen zaigu edozein paperetan sartzea, ez? Bizitza normalean egin ez ditugun gauza horiek, inauterietan iskutuan edo egitea. Inauterien xarma hori izaten da, ez? Beste zerbaiten, beste norbaiten paperean ero jartzea, parodia horiek egitea. Hori da. Eta horiek bereziki, zaldunitan, astelenitan, asteartitan ikusiko ditugu. Bai, ideien festa izaten da, eta esan beharra dago, kezka nagusi bat ere, bai, ez? Aurten zer egingo dugu, aurrekoa hobetu behar da, Noski, saiatu behar da, baina... irudimena, imaginazioa, aurrekoa gainditu beharra. Barrea eragitea. Beste ikusmina sortzea, eta badu, ez? Inauteriak badute hori. Baina azken baratuko dugu, badazpada ere, eskualdetik kanpoko baten bat hau entzuten ari bada, igandetik asteartera mozorrotu behar dela. Mesedez horri, zaldunita bezperan mozorrotuta. Ea oraingoan betetzen den hori, ez? Beti izaten da lehen Ibaiekin eta Igorekin aipatu dugun moduan, beti izaten da norbait, zaldunita bezpera horretan mozorroturik etortzen dena, eta tira, egia da askok esaten dutela, ez dut aukerarik astelenitan, asteartitan jateko, mozorrotu nahi nuen, gaur mozorrotu, ez? Bueno, tira. Pentsa zenbaterainokoan, atzo lagun batzukin mozorroen inguruan eta ideia bezala atera zen, larun batean Tolosako kuadrilla bat, kanpotarrez mozorrotzea. Begira. Bada, ideia bitxia izan daiteke. Ezagia, baliteke kanpotarrek Tolosan ohitura bat sortze bidean edo, izatea. Baina gaur ez da mozorrorik, gaur txilaba Eta kolorea da nagusi. Tolosako plaza zahar honetan, udaletxeko irudiak hortxe ikusten ditugu. Pixkanaka betetzen. Hori da. Segituan une batetik bestera hasiko dira. Pregoia ere egingo dute, urte osoan gertatu den xeleberkeriaren bat edo aukeratzen dute, inauteria hasiera emateko eta beren arau edo agindu horiek emateko, ez? Inauterietarako. Iaz esaterako aho bete hor zeratu ginen. Bai, iazkoa latza izan zen. Nafarroako
Nafarroako ikurrin handi horrekin, estali zuten plaza. Iruñeko txupinazoa edo, irudikatu nahian, Barcina bera ere etorri zen gainera. Hala da. Ze kategoria Tolosan. Ze kategoria Tolosa, Barcina beraren presentzia ere izan zuen, eta aurtengoan ikusiko dugu, zerbaitekin harrituko gaituzte, ziur. Printzipioz orain hor ikusten dugu Joaquin Izagirre bera, prest dago balkoian. Eta agurtzen, Jendea agurtzen. Kabialaiko txarangak lehen erabiltzen zuen torra eta txarpela jantzita. Esan behar da, bera urte askotan atera izan dela Kabialaiko korporazio honetan. Eta pentsatzen dut momentu honetan ari dela bizitzen, bere bizitzako unerik hunkigarrienetako bat. Ziur baietz. Gu berai begira ere, oioi purdia jartzen ari zen. Eta balkoia lepo, Urtero pentsatzen dugu, noizbait erori ere egingo dela balkoi hori, beste jende eta kamera eta... Eta oraindik beteko da, Hortxe, Kabialaiko korporazio guztia, inauteri kutxuna, astera doaz. Entzungo dugu, Joaquin bera. Esan dugu astera zigoaztela, baina badirudi nor bere lekuetan edo jartzen ari dira horrendik. Kokatzen ari dira, bai. Baina une batetik bestera denok itxaron dugun une hori iritsiko da, Bai, Suziria prest da. Joaquin bera hitz egiteko moduan izango da, laster. Bai, mikrofona jarri diote. Esan barra ze berezia dan, gaurko eguna. Esan da esan ari gara, baina... Horentzeroaren esperoan edo erregen esperoan baina nik uste dut Tolosako aurrei ostegun guztien bezpera lo egin ez dizko gau horietako bat izaten. Horietako bat izaten da, egia da. Egun hau txiki-txikitatik bizi dugun ontzat, nik uste dut urteko egunik handiena, ez dakit baina handienetakoa, bada, zalantzari gabe, inauterien hasiera, txarangak, lehen parranda ere askok egun honetan egiten dute, lehen gau pasa. Eta gaurkoan bota berko du, guk ere lehen parranda hau, ez? Bihar larena goaz batu, baina inauterietako beti geratzen da hor kajoi txiki bat. Jakin egin behar, jaia eta parranda uztartzen. Uztartzen, hori da. Guk zorte txiki hori ere badugu, ez? Lanean arituta ere festatik gertu. Eta, bueno, ez gaudek ejatxek. Orain bezala, gustor asko gaude hemen zuen berri, zuei, ikusentzule, hemen Tolosako plaza zahar honetan gertatzen ari denaren berri ematen. Hori da, eta jarraitu nahi dutenek, goratu bai gaur eta bai asteartetara bitarte, zein bide izango dituzuen, 28 kanaleko sare sozial eta atarian, eta baita Tolosaldeko atariaren ere. Hasi da. Inauteriari hor denor, urte bete pasada jara, eta hemen gaude berriro gure erabakiak zuei aurkezten. Aurten batzarra, gogorra eta luzea izan da. Baina azkenean lortu dugu gauze pare bat adostea. Lehenengoa, jakingo duzuenez, gure elkartean 3 aldiz Amigos de lo Ajenoren bisitariak izan ditugu. Eta bitan topo egin dute gure sozio maitagarri batekin. Beraz, hemos decidido hacerles socios colaboradores y darles la llave de la sociedad para que no nos revienten más cerraduras. Bigarrena, subsidia botatzeak kriston zalantzak sortu dizkigu. Alde batetik, Kiotoko protokoloa bete nahi dugu. Beraz, ez ditugu CO2-en emisioak
handitu nahi. Por otro lado, queremos también cumplir con las limitaciones acústicas puestas por la ley, para no molestar a los vecinos de alrededor del casino. Y cómo no, berriaren hondakinen bilketa ondo kumplitu. Kohetearen makila organikora bota. Papera zakarrontzi urdinera. Ala errefusiara, polboraz zinginduta baitago. Eta karkasa plastikoa denez, zakarrontzi hori da. Honen aurrean bi aukera ditugu. Una, dar comienzo a los carnavales con las chapas de la charanga. Eta bestea, zuek, agintzen badiguzue, dena jasoko duzuela, eta dena behar den bezala botako duzuela, orduan beti bezala zuziria piztuko du. Esaten duzue dena jasoko duzuela? Ziur zaudete dena jasoko duzuela? Baina bestela, txapa setorikoa eta hemen txapakin hasiko gara, Zer nahi duzue? Txapak ala txupinazoa? Ez dut doiten, fuertego! Bueno, nire ustez, garbi gelditu da, denok beti bezala egin nahi duzuela. Orduan, Joakinekin batera, betiko aldarrikapenak egingo ditugu. Zalozara, gora! Gora inantzeniak! Gora! Gora osteun dizen! Hasi dira inigo hemen ari gara hankei utxizinik. Pozez gaude, txarangatan eta jendea saltoka eta ari da plaza zahar honetan, eta uste dut udaletxera goazela Imanol, udaletxe azpikalde horretan dagoia da. Eta giroa gu baino askoz ere gertuago du. Bueno, ba, lehentu da festa, hasi dira txarangak, eta, bueno, ametxe guztu da gaine atzean, kabia lai txaranga, pentsatzen dut entzuten dezuela, sekulako giroari jartzen. Bueno, eta hemen ere aurrean dauzketanak ere nahi dituztela goitika motatu, karamelo gartu, tantza, sekulako giroa,
inauteriak hasi gerata festa erraldoiarekin. Haze giroa nabari den, plaza zahar honetan, txaranga, gostegun gizen, nahitzea, azkenean. Azkenean iritsi da, entzun duzue jendeak nola eskatu duen txupinazoa hondakinen inguruko galdera egin da. Eta gaur txistorra jatea ohikoa izaten da, zainigo? Bai, noski, gaur txaranga doinuak eta saltoko aritzearekin batera, txistorra oso ohikoa izaten da, bazkari afari legea, kuadrilen artean, lankideekin, eta egitea lepo izango dira, ez? Pentsatzen dut elkarte gehientsuena. Bai, ziur baiet. Eta hemen dugu gurekin Kasino elkarteko Iker Ariz Navarreta, eixo eguerdion. Eixo, eguerdion. Zuek pentsatzen dut gaur elkartea ere lepo izango duzuela, ezta? Bai, egia esan aurtengo gaina inoiz baino urte mateuzak sasoitsuago den zer, baina egia esan elkartea dakagu tope gaur ostegunetik hasita eta aste artera arte bai. Aste artera arte beraz beteta egongo da. Bai, bazkarik, afarik eta barko eta eranak eta janak eta denetarik izango ditugu bai. Tope. Eta, ostegun gizeneko beste ohitura bada gauean elkarta bakoitzak bere txaranga ere ateratzea. Bai. Ez dakit hemendik ere norbait aterako den edo? Bai, ez aurtengo ekitaldien ezin izan dugu gaur gauerako txarangarik atera, baina igandean aterako dugu, txapela handi txaranga, bai igandean eta bai aste arte guardian baita ere. Bai. Bueno, Iker, konta iguzu, ez dakit kontatzeri badagoen ere edo zu zertaz mozorrotuko zaren? Bueno, hor dakago urteroko gauzak, nesketaz mozorrotzen geha, bai sevillanaz edo horrelako, gero animali mozorro bate badakagu umekin ateratzeko baita astelenean, eta gero Gran Hermanoko nola mundu guztien ahotan dagonak, Gran Hermanoko personajeren bat mozorrotzeko asmoa dakago hartelko. Zan dugu inigo beti egunerokotasuna edo aktualitatea izaten dela inauterietan, hemen esan dugu ez, Gran Hermano eta... Hori da, aurten Gran Hermano egun guztian telebiztan dagoen da, mundu guzti horrekin dagoen, norbaitaz parra egingo dugu bai, aurten. Eskerrik asko hemen gurekin izateagatik. Hori da, oso pasa festa. Hori da, berdin pareja, venga gero arte. Eskerrik asko era berean, gaur hasieratik aipatu dugun bezala Kasino elkartetik, bertatik, ari gara saioa egiten eta horregatik ere Iker, eta Kasino elkarteari mila esker. Haze giroa, entzuten dugu, Zarata, Zoramena. Txaranga bai, hori da, Zoramena, ondo esan duzu. Hori da hitz perfektua, eta gaur hasi da festa, baina esan beharra dago, erlojuari begira, amabiak noiz iritsiko zain egon bagara ere, erlojuaren kontrakoak izaten direla inauterietara iritsi aurreko egunak, eta ziur, larun batera bitarte, ferialekuan izango dela jendean lan eta lan, zergatik, han prestatzen dituztelako karrozak, ez da, originaltasuna, eta nagusitaten da. Bai, gu ferialekuan bertan izan gara, eta ikusi dugu, herritarrak nola dabiltzan prestaketa horiekin, ondorengoa kontatu diguten. Hementxe gaude ere, festa lehertuta, hementxe gaude ja festa lehertuta, esan bezala, eta hemen dago kuadrilla bat, zaizeate! Zein berdezue? Txarangak ingun, eta bazkaltzea! Bazkaldu, non bazkaldu berdezue? Ez dezue kapoan oa indikan, eta gauz Eta, zein ditu zaizue hasiera? Osona! Eta garbituko ezue? Esan dezala, ez? Saiatuko gea, zikitzen. Eta gero, ateate, barrua edo ez? Bihar txikiagokin, ez zate animatuko gaur. Bueno, ondo pasa, jauten. Bueno, Imanol hortxe dago gaztetxoen, herritarren artean, eta herritarrak festarako gogoz. Itzeak gu gauden bezala, ez? Momentu honetan ezin altxa segituan jarriko gara gu ere, alde zahar horretara segituan jongo gara. Hori da, eta aipatu dugun bezala, festa eta lana uztartu behar zaten dira, ideia original horiek plazaratu eta jende guztiak ikus ditzan, ez da? Eta lehen aipatu dugu, herritarrak aldez aurretik prestaketetan eta hortxe gabitzala, mozorroak direla, ideia bera pentsatu beharra dago, gero mozorroa prestatu beharra dago, eta karrozak eta konpartxekin gauza bera, horiek ere aldez aurretik prestatu beharra izaten dira. Hori da. Ferialekoan izan ginen duela egun batzuk,
Eta, bueno, aurreratuta eta beste batzuk ez daile aurreratuta antxe ari da jendea lanean. Igandetik asteartera karroza ugari ibiliko zaizkigu Tolosako kaletan zehar, baina aurten zer ikusiko dugu? Orain jakingo dugu. Zuek aurten zeren inguruan prestatu duzu karroza? Bueno, pentsatu dugu, panda hartza eta gero virusetaz ateatzea, ordenagailuko idea horrekin, panda azken binen virusai blokeatzeiena edo borratzena, eta idea eduki dugu eta karroza hortan egiten bentsat. Gutxi gora zenbat lagunatako zate? Horten juntatu beha, 4 kuadrilla eta izango beha gutxi gora 60 bat pertsona. Eta egunerotako zate edo? Karroza handi honekin igandea eta asteartea, eta gero gure kuadrilla 10 pertsonakoa, astelenen gure kabuz, gure bidea batetaz. Eta zenbat demora makizu gutxi gora era prestaketa lanetan? Gutxi, oain dela gutxi hasi gaz, gu hain gazte izan da unibertsitateen da asko azterketak inibiliga, eta oain da bakigu aste bete, materiala eta erosi, eta oain lanea, gatze egun denbora. Ben ikusi zaiteu jotasu lanen, zerta zateko zate horten, ze karroza izate prestatzen? Gure karroza oaindik deixente faltazta goiko guztia iteko, baina atea gardeu, bi gauzetaz atea gardeu. Erdia atea gardeu zentral Garoñako tximenean nahi deuin, eta batzuk Garoñako langilez, eta beste aldeen frakineko tuboa da frakinez atea gardeu. Bi gauzataz ateako. Ez duna protesta? Bueno, protesta, pixkat, reivindikazio zerra euke baino bai. Gutxora era, zenbat laguneko kuadrilla gauzatuko duzu? Aurten 15 atea gardeu. Ez batzuk gehiago geha, baina kanpoa juteie batzuk da bakizu. Aurten 15. Neska eta mutila geha, eta lan asko hartu dituzue, edo? Bai, lana dauke, baina guztua. Ikustezu aurrea di joala eta guztua itea. Margoketa lanak egiten harrapatu ditugu bi neska hauek, ea zer kontatzen diguten? Kaixo? Kaixo. Margoketa lanak egiten harrapatu zaiteu, biai. Mexiko aldera jo dezue, edo? Bai, Mexiko nilako guna. Zenbat laguneko kuadrilla osatuko dezue horten? 23 geha. 23 golako. Eta dantza eta guzti, edo? Bai, denakin bai. Fotografia guztia egin daukeu. Ja, prest? Bai. Zenbat denborako lana edo izaten nahi da, gutxi gora bera? 3 aste hola, baina egunero etortzen nahi da. Eta gero egunetan ateako zate inauteritan edo? Igandea eta asteartea. Eta astelena disfrazatuta baina karroza gabe. Zuek nahiko aurreratu daukazue karroza, ezta? Bai, egia esan aurten nahiko goiz hasi ginean, ze karnabalak goizia eta beti bezala pasatzeko, pentsatu genuen goiz hastea eta lehenko urten desente egin genuen estruktura eta aurten jagatzegu, dekoratzea eta zain egin daukeu eta pixkana retokek ematen. Gutxi gora bera noiz hasi zineten, prestaketa lanetan? Lehenko urte bukaeran, ja hasi ginean materiala eta erosten, paretak eta tetxua eta nola reformatuta pentsatuta geneukan, lehenko urte bukaeran, gutxura bera. Azte bete faltan, urtea bukatzeko. Eta zenbat laguneko kuadrilla edo bilduko zate? Karrozan 15 bat da, baina hemen lanen 5 o 6 da asko jota, baina bueno. Garrantzitsu naztu zaigu, zein izango da gaia? Nahiko sekretoa da, eta karrozei bidatuta nahoritza zer da, baina bigarren zentzu batekin bate behar dut, hortxe utziko dugu. Hende garrapatzen. Zaldunitan, astelenitan, asteartitan ikusiko ditugu, karroza hauek bere osotasunean. Itzea uste dut berriro plaza zaharra honetara goazela? Hori Manolen gana goaz. Ametxe jarraitzen dugu, plaza zaharren ja pixkanaka jende gutxio dago, baina badaukagu gurekin beste bi gonbidatu, Maite Artola eta bestea nola izena? Aner Gorritxategi. Esan altuko? Aner Gorritxategi. Nola? Aner Gorritxategi. Zemuz hasi da inauteriak. Gu orantxe iritsi geha, ikusi dugu jende pila bat sartzen, ezin gendun zubiti pasa, eta baina ikusi duen utxunea, baina sartu geha, guk ere bazkeneko txarangantza erritmora salto batzuk iteko. Eta pentsatzen dut, gogokin oin ja disfrutatzeko, ez dakit
lanegunak edo jaiegunak zetokatzen dira, nola dauzkazuen? Ba, egia esan ni oso inauteri zalean ez, eta beti gorde izan ditut egun batzuk inauterietarako, baina aurten ezin zan, eta orduan, bueno, ba, gaur behintzat aprobetxatu nahi nuen aurreneko eguna, gero ja ezingo dut, baina gutxinez gaur bai. Erki ba, eskerrik asko, maite eta ondo pasa. Zuei zuen lanagatik, eskerrik asko. Bueno, eta jarraitzen dugu, ez? Beste etorri, kuadrilla honea, etorri honeak, amenga. Askar, danak ondo ikusteko, bueno, hemen daukagu beste neska talde bat. Bueno, zer moduz hasi zeate, inauterik? Ba, ondo. Bueno, eta baiztein behar dezue, noa zoazte? Txarangan atzetik. Hoi da. Txarangan atzetikan, eta, bueno, orduan nik pixkat hemen gelditu zeate ez, gurekin, oain ez dezue dantza pixkat egiten, baina, bueno, laizter hasiko zeate, eta nondikan ibiltzen zeate txarangakin, kaletikan, tabernatan ere bai sartzen zeate. Bai, txistorra jatea da. Eta gero ze, inauterita, bueno, gero pentsatzen ze plaza jongo zeatera, ez da? Bai. Arratsalden eta ateako zeate zezenetan edo ez? Ez. Bihar. Hoi da, bihar. Bihar seguru bai, ateako zeatela? Bai, gero esate dute, ba, neskak ez dira inbeste ateatzen edo bai, edo... Pues bai, a ber, neskak ere... Noski. Oso ondo, ba, eskerrik asko eta ondo pasa inauterik. Eskerrik asko eta berdin. Hortxe Imanol festarako goz dagoen herritarrez inguratuta itzealen ikusi dugun, nola prestatu behar izaten dugun inauterien aurretik mozorroa bera dela, edo karroza, konpartxak, aldez aurretik landu behar ditugu. Lan gogorra izaten da. Lan gogorra izaten da, eta badira, aldez aurretik prestatu beharreko beste gauza batzuk ere. Hori da. Adibidez, dantzak ez da, Aisialdi taldeak Astelenitako zatirik garrantzitsuenetakoa dira, plaza eta kalea betetzen dute, eta entxeguak egiten dara mate gutxienez gabonak ezkerozik, eta haiekin ere izan gara. Azuz? Bueno, inauteriak gerturatzen ari diren honetan, Tolosako bazter guztik asteburutan musikaz betetzen dira. Aisialdi talde hauek astelenitan ateratzen dira koreografiak egitera, eta gaur hemen daukaguna zerkausian atxedena taldea da, eta hemen daukagu begiraletako bat, Leire Ruiz, eta bera kontatuko digu aurten zertaz ateako diren, eta nola izaten dituzten entxeguak. Kaixo, Leire? Kaixo, Arratsaldeon. Zertaz ateako zatea aurten? Bueno, aurtengo gaia izan da Peter Pan, ze atxedenan beti eman da pixkat historiok eta gai konkretu bat ordez, eta orduan banatu beha ume txikinak pirataz jantzen diten, gero ekiko diteo Peter Pan, Wendy eta Kampanilla pertsonai bezala, eta gero jazarrenak ume galduz jantzen da. Aurten hendek 50 inguru. Oso pozik gaude, ze gero eta jende gehiago apuntatzea, baina muga jarri behar izan den, ze gaude begirale nahiko, baina oso pozik gaude, gero eta guraso gehiago baita tortzen dira, eta oso kontentu. Txiki-txikinak dira 7 urteko, kanaura horren loteianak, eta gero guraso ez egite urtekiko dituen, baina 40 arte edo bai aurren guraso. Aurten nahi genuen bat pixkat, beti jutela musika euskalduna bilatzea, baina batzutan nola ritmo falta eta laizate dut, ardun naskita bat. Nahi genuen baita Peter Pan pelikulako abestin bat edo ardun sarrerakan eta jarri diteu, eta gero baten berezutena banderana, paso doble, eta gero ja bat erderaz jarri deu Martin Baltzartu dugu, baina ondo. Entxegukin hasi ginean, gabona ondoren, eta hasieran ikusten bakarrik larun bat arratsalde. Baina gero, ikusita inauteri gertatzen aiziela eta denborik ez den eukala, igande goizan baita jarri behar izan ditzen. Hasiera batzen baina nahiko azkarra bat dituzte, eta hasiera zaren ditu saio bitan banatu. Ordu lehenengo txikita irakusten gainean, eta gero zarren nahi. Eta gero ito dut dantzako junto bat dena batea, eta hori guain da denak inbatan, gero hasieran banatu daite genuen, askutizare esago baten eron. A gozar, vamos todos a cantar la vida, buena vida, everyone across the world. Tolosako Irukide ikastetxera etorri gara, Kirikino Aisialdi taldearen entxegu bat ikusteko, eta horretarako Nerea Laso hementxe daukagu. Kaixo, Nerea? Kaixo, Arratsaldeon. Bueno, kontatu iguzu, aurtengoan zertaz aterako zaten, inauteritako astelenita egunean? Aurten tribu afrikar bat ezateako geha, pixka tribu ezberdinak edatu genitun da guk berri bat sortu genuen edo, berri bat aber, nungu izen haula. Aurtengoako pentsatu genuen antzerki txiki bat itea, orduan izango zen Afrikako tribu bat honea etorriko bazan bezala, eta gure kulturak eta pixka ikasteu, eta guk beha eta zer ikaste dugu. Orduan nindeu da Afrikako abesti batzuk hartu, eta hemengo abesti batzuk hartu. Geo lista atitea eta betiko botaketa, eta geo hoi.
ideiak hemendik handik, eta azkena pixkanaka osatzen da. Lehenengo ideia bat zehatze deu, erabakitze deu, eta gero ja trajeetan da hori astegea murgiltzen gehiago. Urten 410 bat inguru atatzea, lehen urte baino pixka gehiago. Baina, pentsatu da baita, ezin dula dantza zail bat izan, azkenen ume asko geha, gurasoke hortxe biltzeie, eta hoi bai, lana izatea, baina, guztua aite deu, eta motivazio eukitze deu, así que, bueno. Kaixo, Kazkabarra Aisialdi taldearen entsegu batera etorri gara, eta gurekin dugu Amaia Ugartemendia begiraletako bat. Kaixo, Amaia. Kaixo. Zer moduz doa entsegu eguna? Nahiko ondo egia esan, ikusten egea ja umeek dantza nahiko ondo iteutela eta seitun ja ensaiokin bukatuko dugu. Aurten itxasoko animalizaterako geha, izango ja karramarroa, olagarroa, txipiroia, eta arraia eta itxastaldia. Prestaketak hasi ginen ideia hartzeko talauza eta zagrotik. Gero ensaiokin da hasi ginen urtarria hasieran. Urtarriako lehenengo lamaten usta hasi ginen laiten ja ensaion bat. Begiralen artean aukeratzea, eta lehenengo itea ideiak bota, ideia pila bat bota, eta gero botazioa, bozketa itea. Bueno, saiatzea, azken asko dira eta esfortu daiten egia gai. Kontrolatzea, lortu kontrolatzea. Bueno, aurten taletan banatu geha, eta talekako lana izan da. Baina azkenen, denak ensaiotan eta denak parte hartze dugu, eta... Bi taletan banatzea, txikik eta hundikin, zatik bestela denak dantza batea ezin duguin. Baina, moldatzea. Txentxek Aisialdi taldearen entsegura etorri gara, eta hemen alboan daukat begiraletako bat, Kaixo Patrizia. Kaixo. Zein da aurtengorako aukeratu duzuen mozorroa? Aurten gure gaia Pristila basamortuko erregina izango da, berez pelikula bada nahiko aspaldikoa, baino aurten atea musikal bat nahiko berria, eta egia esan hortan inspiratu geha asko, eta horko mozorroak eta den ateatzeko kolore asko hartu iteu, luma asko, lentejuelak, musikalan espiritua hori da, eta musika baita hortik atea deu. Netzat zaina izatea musika, eta musikakin pausok aukeratzea bai ondo jazten edo zailtasun hau diauka, baina, bueno, saiatzea, denor artean erresago konpontzea. Horgatik, urtero izategea haundi erdik eta txikik, baina aurten musikalai gai pixka bat ateratzeko lau protagonista aukeratu iteu, eta hori daukate traje desberdi bat eta lau protagonista horiek dira musikalan aria pixka bat segitzeko, orduan. Txikintzako ezin diteu nolaiko pauso jarri, ulertze dituzten edo ez, baina normalen erresarrapat dituzte. Nolako ideak ateatzeanen asko gustatu zaiguzte, kolore asko eta joko asko eman digu, eta orduan nahiko adose ongea denako aukeratzeko garaien. Aurten beste urteetan bezala onda berroi inguruatako geha. Pauso batzuk eta beti finkok izatea, jentekeko nortasuna daukatenak, askotan txikik zuan jorlenago harrapatze dute, eta horrek baita eragin aukitzeo. Ni haundikinen naizen, baina ez dakit txikikin beti oso guztua eta hola. Eta baina nik uste azkenen denak harrapatze dutela ondo, ze azkenen ez da koreografia oso komplikatua izaten. Tolosatik Ibarrara etorri gara Txiribitu Aisialdi taldearen inauterietako entsegu bat gertutik ezagutzera. Izan ere, Txiribitu Aisialdi taldea astelenita egunean ere Tolosan dantzan ateratzen baita. Guzti honen xehetasunak emateko hemen gurekin Izaskun Urrestarazu daukegu. Kaixo Izaskun? Noso. Bueno, kontatu guztu, aurtengoan Txiribitu Aisialdi taldea zertaz aterako den edo zertaz mozorrotuko da? Bueno, Dorremire magia zai mozorretzea, trabajo aukeratu duz, gure infantziako esan dezak emozela, infantziako marrazki biziun bada, eta asko gustatzen zaigun ze bat ez ere denak neskez gaztegea, ez dago diferentzia neska eta mutilaz. Bueno, denan guztuk hartzeko, jende, bakoitzak bere iritzia, bere mozorro bat aukeratzen, eta gero azkenez zozketan bidez eta denen artean aukeratu dugu, ontazatatzea. Lau koloretan goaz, morea, arroxa, naranja eta urdina. Dorremire magia da sorgin magiko bat, orduan dena goaz gonakin, petalozko beste gonatxo batekin, txapelakin eta barita magikoakin. Begiralen artean beti daun bezala, batzik gehiago gustatzen, beste gutxigo, baina ikustean ez, bain ja guztua hartu ja dantza bakiela eta ja gutxinaka hobetzen dihazte. Saiatu gana da, batez ere euskal musika jartzea, baina tartekare entzuten da bezala ingleseko abestiak, erderako abesti bat, orduan musika tipo askoko abesti bat o musika izango dugu. Kostatzea pixka, baina hartze dugu, behin hartze dugunen ritmoa ja zingehatu. Begiralea beti bezala lehenago gatzea, 8:30 aldea gutxi gora bera,
eta gero ja Tolosa juntatzeka beste aisialditaldekokin, dantzatze deu, eta ja etortzen ga Ibarra bazkaltzea. Bazkaltzen dugu Ibarran, da etxaren zeztenetan. Hemen atzean ditugunak San Bernardo aisialdi taldekoak dira eta hemen daukagu Ainhoa Letamendi begiralea kontatzeko zertaz aterako diren eta nolari diren prestatzen guztia. Kaixo, Ainhoa? Kaixo. Esan, zertaz aterako zarete aurten astelenitan? Ateako gea Angry Birds bideojokoaz eta dia 4 mozorro, bat izango zen txori gorria, bestea txori urdina, txori horia eta txerri berdea. Aurten deixente gutxi, 55 talde ibiliko geha, eta 7-8 urtetatik limite gabe. Inditeu ja mozorro prestaketan ibili geha eta hola, eta hortxe gabiltza prestatzen. Gutxi gora bera Gabona kaldea, Gabona eta gero gogoz. Hoi hasteko, izatea goiz guztia dantzatzen, gero bazkaldu ite deu, zuzen eta jute geha, beste aisialdi taldekin batea, eta gero atxalden azkeneko dantzak ite deu eta hola, eta gero ja etxea, zazpikaldea. Izango ditugu hauek guztiak ikusteko aukera, gaztetxoak, begiraleak, gurasoak, eta itzea duela 25 minutu inguru plaza zarra bete-bete eginda genuen, beste itxura badauka orain. Orain erabat ustu da, eta zergatik, 2 edo 3 txarangak aldezarreko beste leku batzutara joan direlako, festarekin jarraitzera eta jendea haien atzetik. Hala ere, Imanol oraindik horpean dugu, eta norbait ere aldamenean du. Bueno, ja ikusten dezuenez, plaza ia gutxik dago. Hemen dauzkagu gure azken gonbidatuak, gaurko txupinazoan zuzeneko emanaldi hontan. Kaixo, Jurgi, kaixo, Gari. Kaixo. Bueno, nola hasi zeate zuek egiten, nola ospatu dezue hasiera? Txupinazoa ikusten. Baina salto egin dezue, oze? Piskatola ez dakit beso goraka edo... Eta hori zein berdezue, ze hau bukatu da gero, ze igual txistorra jatea, edo ze imerdezue, txarangan atzetikan? Ez dakit. Bueno, ze nahi dezue egin? Igual nahi dezue pixkat, ikusten detenez, ja aipanduta daukazue hilea eta dana, hori bai ez? Bai, hoxe bai. Eta noiztikan jazten dezue buzoa? Eta txilaba nun utzi dezue? Ni aurten jantziet buzoa. Eta zu, Gari? Ni lehengo urten eta aurten bai. Bueno, eta esango diogu jende guztiari gora inauteriak? Bai? 1, 2, eta 3. Gora inauteriak! Ederki ikuste dezuenez, ja agurtzera goaz, plaza hementxe esan dugun bezala ja guztien dijoa, oain festa kalean dago, beraz, ikusiko geha ez kalean, eta urrengo urtean ere hementxe egongo geha zuzenean, zuei kontatzen. Eskerrik asko, Imanol, hortxe izan dugu hitzea, Imanol, ordu guzti honetan, ordu terdi guzti honetan. Jotafuego aritu da. Jotafuego aritu da, giroaren berri ematen, eta tira, ikusi dugu, plaza zarrak beste itxura bat du orain, alde zarreko beste kale batzuetara joan dira txarangak, herritarrak euren atzetik saltoka, txistorra ere horri izango da, eta ara jo beharko dugu, guk ere? Noski orain arte esan dizutu egulen, hankai eutxizinik egon garela hemen, eta bukatu bezain pronto, gu ere hortxe jongo gara, pintxo txiki bat jatera. Eta gurtu horretik eskerrak ematekotan gara, eskerrak hor gurekin batera, inauteri hauen hasiera jarraitu duzuen guztioi Telebista 28 kanalean, naiz irubebikoitza.28 kanala.eusen jarraitu gaitu zuen hori. Eta berdin, irubebikoitza.ataria.infon eta FM-ko 107.6an ere jarraitu zueneko gogoratu, gaur bezala, asteartetara bitarte, bi leku horietan ere, inauterien berri zuzena izango duzura. Eta besterik ez, hitzea, ondo pasa, inauteriak besterik ez zego geratzen esateko. Txintxo ibili, eta disfrutatu. Agur. Agur.
inauteri hauetan ondo pasa, pasatu gabe. Bizi Tolosa, bizi inauteria.